Kaixo Joseba eta konpainia, ni Iñaki Biria naiz, sukaldari veganoa, eta hau da gure jatetxea, kilometro zero. Guazen ea zer daukagun barrun. Guazen. Badira 9 urteen veganoa naizela. Ni veganoa naiz osasunarengatik, eta nire osasuna hobetu da erabat. Eta gaina veganoa ez da bakarrik dieta bat, o moda bat, da bizi modu bat, hori da garrantzitsuena. Vegetarianoek normalen, ez dute jaten haragirik, batzuek esate dute aldutela jan arraina, nik pentsatzen dut vegetariano bat zea ezin duzula arraina jan. Baina bai jate dute arrautzak, baita esnekiak. Veganok berriz ez dugu jaten animalirik, esnekirik, arrautzarik, ezerre. Eta jende asko esate du, hori ze gutxi da, eta horrekin ja nahikoa duzue, ez dakizue ze mundua dago inguru hortan. Veganoa izan ez gero, arraro izangoa platera aurkeztea, egingo dugu odolkia. Baina hori bai, odolki veganoa. Arroz gorria, da arroz integrala baino gorria. Ura, berenjena, eta gero hemen espezia batzuk, hori laguntzeko, egingo duguna da, erreko ditugu piper batzuk, kasu hontan piper gorriak. Eta gero ja apaintzeko edo bukatzeko platera, egingo duguna da tipula tempuran. Eta horretarako daukagu hemen tipula aro batzuk, gatza, gero daukagu legamia kimikoa, ura, eta kasu hontan txitxirio irina. Eta hasiko gea berenjenarekin. Karratutan moztuko ez. Hor bertan botako dugu arroza. Daukagu pikantea, gero pimentoia, kasu hontan gozoa. Baratxuria liofilizatua, tipula liofilizatua, eta azkenik gure kominoak. Botatze hor, eta utziko dugu egosten, ordu erdi bat inguru. Hain inber duguna da piperrak erre. Kasu hontan erabiliko ditugu piper gorri hauek, sartuko dugu laben. Nik ez dut ez da gatza, ez da oliorik botatzen. Denbora pasa da eta ja piperrak ja erreta daude, orain zuritu behar ditugu. Odolki masa daukagu hemen, ja oztuta, orduan ja osatuko ditugu gure odolkiak. Hortarako hartzen dugu odolki masa eta eskuen artean egingo dugu borobiltxo bat, eta egingo duguna da gure bolak, hartzen dugu gure bolak eta fregituko ditugu hor bertan. Hemen daukagu gure tempura eta orduan egingo duguna da fregituko ditugu gure aroak. Hola, eta botako dugu olioan. Eta bukatzeko guazen platera montatzea. Lehenengo gauza egingo duguna da, botako dugu erdin piperrak. Piperrak bero daude, botako dugu piperren saltsa, jaso dugun saltsa. Orain hemen gainean egingo duguna da, jarriko dugu gure odolkitzatiak. Eta azkenik gure tipula aroak. Joseba eta konpainia, espero dut gure platera gustokoa izatea. Nahiko arraroa da odolkia jatea, baina veganok ere jaten dugu odolkia. Hori, veganoa animalirik gabe, sufrimendurik gabe, hori oso garrantzitsua da. Bakizue, nun gauden, eta hurrengo arte ba.